Iban Kolonaren familiari eta Kortxikako herriari elkartasuna adierazteko manifestazioa eginda asteburuan Baionan. Euskal Herritik sustengua helarazteko ekimena arratsaldeon eta sustengua baita ere Federico Martin Aranbururen familiari helarazi diotena Miarritzen, eta lizkizun jendetsua eta sentitua izan da. Bestalde, mugaz gaindiko lankidetza indartzeko helburua duen Elinet proiektuaren harira, biktima anitzak izan dituen istripu bat irudikatu dute Dantxarinean. Jarraian eskainiko dizuegu, asteragoaz! EH-Baik manifestazioa deitu du Baionan Iban Kolonaren heriotzaren ondotik, haren familia eta orokorrean Kortxikako herriari elkartasuna adierazteko. San Andres plazan egin dute hitzordua eta Kolonaren irudiari aurreskua eta lore eskaintza egin ostean Baiona txipiko kaleetatik abiatu dira. Nahi genuen elgarretatzunekin Euskal Herritarren sustengoa eta elkartasuna adierazi Iban Kolonaren familiari noski, baina haratago ere hango familia abertzaleari eta herriari oroak. Hainitz identifikatzen girelako biztan dena han gertatu denak sortzen duen xaminarekin. Guk ere gure presoak ditugu, frantses estatuak erantzun gabekeriaz usteltzen uzten dituenak presondegian, eta Iban Kolonaren heriotza horren ondorioa da, utzikeria horren ondorioa. Gainera, Kolonaren heriotza saiestu zitekeela uste dute, gobernuak presoa Kortxikara hurbildu eta egoerari erantzun balio. Harrigarria da erabiltzea hainbat aldiz DPS estatutua erraiteko preso hori ezin zela Kortxikara hurbildu, eta azken finean olako gauza onartezina gertatzea hain zaindua den presondegi baten barruan. Horrek esu handia sortu du Kortxikan, baina hori baino haratago guk azpimarratu nahi duguna, kesu hori pizten da ere urtetako eta mendetako ukazio egoera batengatik, eta ukazio bizipen hori belaunaldi transmititzen da, nahi edo ez, han edo hemen berdin, beraz guk ateratzen dugun beste erakaspen bat, frantses estatuak egin duen kudeaketatik ateratzen dugu. Presionepean, hauteskunde giroan girelako, aspaldian hainitzek galdegiten dituzten salbuespen neurrien altxatzea emaiten dute, azken finean gizon baten biziaren truke. Eta hori onartezina izaiteaz gain biziki mingarria da. Orain, irtenbide politikoak eskatzen dituzte. Arrangura bada, hemen bereziki mobilizatuak gira lehen denbora batean jakes, Unai eta Jon libra ditzaten, haiek urte luzeak eramaiten baitituzte presondegian eta adina handia dutelako ere, beraz kezka sortzen du, eta haratago kezka sortzen du, zenta frogatzen da, frantses estatuak ezintasun handia duela guziz politikoa den egoera bati politikoki erantzuteko. Eta Kortxikan ustez idekitzen ari diren elkarrizketa horietan, azpimarratzekoa da nola hango herriak hau batez jarri duen mai gainean auzi politikoa. Eta hori da guretzat ere beste erakaspen bat, hemen ere presoen auzia guziz konpontzeko auzi politikoaren baitan kokatu beharko baita. Manifestaldia Suprefetan amaitu da, eta bertan Macron presidentearen aurpegia zuen pankarta bat gorriz tindatu dute odola irudikatuz. Biarritzen azken agur eta omenaldia egin diote Federico Martin Aranbururi. Errukbilarioia apirilaren 19an hil zuten tiroz Parisen, eta orain azken urteetan bere bizilekoa izan zenean omendu dute. Eliza barruan 600 pertsona inguru. Familia, lagunak, Biarritz Olimpikeko taldekide ohiak eta errukbiaren munduko hainbat arduradun elkartu ziren. Kanpoko plazan ordea pantaila erraldoi bat jarri zuten, bertan zeuden ia 1000 pertsonek, jarraitzaile eta bizilagunek meza ikus zezaten. Biarritzeko hiriak unkituta jarraitzen du gertakari lazgarri honen ondoren, eta Federico Martin Aranbururen ingurukoei elkartasuna erakutsi nahi izan diete.
Bai, oso triste larumatean, eta aserre egin duen harikin, ez da horrelakurik pasa behar, eta azkenan oso zaila eta oso aserre, egun oso aserre pasa nuen eta oso triste. Eta negarrez eta oso gaizki bai. C'est triste parce que surtout comment ça s'est passé, il était jeune, 42 ans, très Agitz tristea da horrelako zerbait gertatzea. 42 urterekin joan zaigu, 3 seme alaba atzean utziz. Benetan lazgarria da. Hainbertze jende hemen ikustea familiarentzat indargarria izatea espero dut, baina zaila da horrelako zerbait erratea. Je pense que ça a un peu réconforté, si on peut dire ça comme ça, la famille. C'est pas facile. Pues no, nos conocimos hace unos años con... Federico eta nik duela urte batzuk ezagutu genuen elkar, gertatu dena dudarik gabe drama bat da. Gizon agitzalaia eta zoriontsua zen, orain utxune bat uzten du. Biarritzen haunitz maite genuen. Y acá mucha emoción en Biarritz, obviamente, por lo querido que era Fede, ¿viste? Sí. Bien bitartean jokalari argentinarraren hilketari buruzko ikerketak aurrera jarraitzen du eta 2 susmagarri nagusiak atxilotu dituzte. Elinet proiektuaren bidez Pirineo Atlantikoetako, Nafarroako zein Gipuzkoako zerbitzuek lankidetza sare bat sortu dute istripu larrialdi eta erreskateak kudeatzeko. Dispositiboa frogatzeko istripu bat irudikatu dute Dantzarinean. Hain zuzen 3.000 litro azido zeraman kamioi bat, 2 auto eta autobus baten arteko istripua kudeatu dute mugaz gaindiko zerbitzuek. Normalean kasu horietan egiten duguna da, lehenbiziko gauza da, zonaldeari ziurtasuna eman, hau da, pertsona guztiak hortik atera azidoa ez eragiteko, eta gero barruan dauden biktimak, hau da, behikuluen barruan dauden biktimak atera, eta azido isurketa amatatu. Suhiltzaile, polizia, mediku eta erizainek parte hartu dute ariketa ikusgarrian. Ariketaren helburua lankidetza plantan eman eta horrelako egoeretan zer egin behar den aztertzea da. Oso antolatuak izan behar gara, hierarkizatuak, kasik militarrak esango nuke. Bakoitzak funtzio berezi bat du eta bakoitzak etapa batzuk gainditu behar ditu. Helburua da beharrezkoa den hartamendua eskaintzea tokian bertan. Eta zaurituak istriputik urruntzea, ahalik eta azkarren. Funtsezkoa da ere biktimen beharren arabera ospitale ezberdinetara bideratzea, eta bide beretik ospitaleak ere babestea. Gauza asko kontuan hartu behar dira, eta horrek egiazko koordinazio bat eskatzen du, eta erranduzun bezala ordena ere. Interbentzio hauek oso handiak direnez, oso zailak dira, eta berehala joan daitezke, deskontrolatu daitezke. Orduan, lehenbiziko momentutik heldu behar dira, eta hori, kontrola, beti mantendu kontrola. Horrelako ariketen eta mugaz gaindiko lankidetzaren garrantzia azpimarratu dute ariketan parte hartu dutenek. Ezagutu berri dugun pandemiak eta oraindik ere bizi dugunak erakusten digu eritasunak ez duela mugarik. Osasun arloko zerbitzuak egokitu behar dira eta gai izan behar dira mugaz gaindi elkarrekin lan egiten eta populakuntzaren beharrei erantzuten. Horren adibide garbi bat bizitzen ari gara gaur hemen. Garrantzia handia du halako ariketak, zerbitzu ezberdinak gara, kultura ezberdinak ditugu, eta kasu batzutan gerta daiteke hizkuntza ezberdinak. Euskaraz egiten badugu ez, baina frantsesa edo espainolaz egiten badugu bai. Orduan, halako ariketak koordinatzeko oso garrantzia handia dute bai. Irudikatutako istripuaren ondotik sokorri zerbitzu ezberdinetako eragileak elkartuko dira mugaz gaindiko dispositiboaren baitan zer hobetu daitekeen aztertzeko. Eta zetak taldeak larun batean Atabalen emandako kontzertuarekin amaituko dugu gaurko saioa. Peio Reparatzek saltoka dantzan jarri zituen denak eta datorren herri urratseko itzulera kantua ere abestu zuten elkarrekin. Itzulera maiatzaren 8an Senpereko lakura joateko gonbita.
Kantu honekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar arte. Bozera maile Xoria bugaren bestalde Jantzia dute doinu doktorez Gaztelu gatxe Estali dute larrumbera ere Kantuli dainez Mendikate honek lotuta Zure zauria nirea da, ta kantua diona, itxasargia.